Aurtengo ikasturte politikoan ere 11 ekimen eta dinamika eraman ditugu aurrera. Ezinbesteko oinarri eta hainbatean jatorri denaren ospakizuna. Esklabak Zentro Sozialistaren 5. urteurrena. Sektore zapalduenen artean elkartasuna saretzeko, oinarrizko produktu eta elikagaien jasoketak eta neguko arropen jasoketak. Lan baldintzen aurkako erasoaldiari eta prekarizazioari aurre egiteko, laneko autodefentsa saretik mundu laboralaren eta lan erreformaren auzien ikerketak. Doako eta kalitatezko etxebizitza unibertsalaren alde, etxebizitza sindikatuaren sorrera eta errolda sozialaren inguruko lanketa. Militante iraultzaileen ibilbidea omentzeko eta gogorarazteko, Pasaiako Sarraskiaren 40. urteurrena. Familien hezkuntza beharrizanak asetzeko, haurretan nerabeentzat doako klase partikularrak. Langile elkartasunaren saretzen erasoen aurrean, fasismoaren aurka lehen lerroan. Gerren gorakadaren aurka eta estatu genoziden aurka, Palestinarekiko elkartasuna. Asko izan dira aurten aurrera eraman ditugun ekimenak Kontseilu Sozialistatik. Datorren kurtsoan ere, lanean jarraituko dugu ditugun proiektuak indartzen eta berriak sortzen. Batu Kontseilu Sozialistara.